Naiz eta negozio guztiak ideia batetik sortu, ideia guztiak ezin dira negozio bihurtu. Negozio ideia duzula esan ahal izateko, gutxienez oinarrizko lau galderaren erantzunak izan behar dituzu. 1. Nortzuk dira zure bezeroak? Pentsatu zure bezero posibleen ezaugarri sozialetan. Non bizi diren? Datu demografikoak, adina, generoa, ekonomikoa, erosteko ahalmena. 2. Ze arazo edo behar konpontzen duzu? Erosotasuna nahi dute? Denbora aurreztea? Ziurtasuna? 3. Zeintzuk dira ezberdin egiten zaituen ezaugarriak? Zerbait berritzailea eskaintzen duzu? Besteak baino zerbitzu hobeagoa ematen alduzu? Besteak baino merkeagoa alda zure eskaintza? 4. Ze teknologia edo baliabide behar dituzu zure ideia martxan jartzeko? Dirua behar duzu? Baliabide teknologikoren bat? Langile kualifikatuak? Bestalde, garrantzitsua da jakitea nondik abiatzen zaren. Zure abiapuntua arazo bati konponbidea aurkitzeko ideia bat aurkitzea alda. Oso ohikoa izaten da industria arloan. Arazo teknologiko ugari daude eta arazo horiek konpontzeko ideiak aurkitu behar ditugu. Kasu honetan, arazo hitzetik abiatzen zara. Ekintza honi berrikuntza deritzogu. Irtenbide bat aurkitu beharko duzu teknologia, baliabideak eta abar, eta ezberdin egiten duten ezaugarrietan. Ideia bat bururatu zaizu, baina oraindik ez duzu argi ze arazo konpontzen duen edo nor egongo den prest zure irtenbideagatik ordaintzeko? Kasu honetan, ideia hitzetik abiatzen zara, eta Lean Startup prozesuarekin erlazionatzen da. Non funtsezkoa baita, zure bezeroak zeintzuk izango diren jakitea, eta zer behar arazo konpontzen duen. Beste batzuen antzeko negozio bat sortzeko asmoa duzu? Adibidez, tailer mekanikoa, ileapaindegia... Kasu honetan, garrantzitsua da ebatzi hitzari arreta jartzea. Proiektu bat garatzeari aurre egiten ari zara. Proiektu horretan, argi daukazu zein den azken helburua, eta plan on bat egitea izango da garrantzitsuena. Prozesu horretan laguntzeko, unitate honetan hainbat jarduera egingo dituzu. Zure negozio ideia zehazteko lagungarriak izango direnak, eta zure negozio ideia errealitate bihurtuko duen lantalde bat osatuko duzu. Gainera, zenbait tresna emango dizkizugu, alanola, kanbasa eta amia, zure negozio ideiaren funtsa, modu erraz eta bisualean biltzen lagunduko dizutenak. Aurrera!